behintzat hola previa moduko bat, bajakan hau hemen, eta Venga. Lenguan problema bat euki ginuan, osea, irratiko soinuan ere gana aliatzeko, akordatzen? Azken finean gizaki hutsak gara. Bueno, kantu klasiko bat, ekarri duguna gaurkoan gurera, sustatuko Luisio Fernandezi ongi etorria emateko, eta Twitcheko lagun guztiei, kaixo? Bai, egunon. Bueno, kantu zoragarri ez da, Luisio? Pues, bai, klasiko bat, ez, Euskal Bai, Gudendako, hala da. bai. Bueno, Luisio, lehen gozteunen erronka bat jarri nian, Bai. ika Jarri eustan, aitzeroz, eta bai. entzesin horrekin etorri non. Gaur, Nire ikastein nahi nauk, Osea que, bai, bueno, vale, bioki nik antzeko. euskara batuan eneuke jaingo asmatzen, Bai, baina, bueno, pintzat hemen Eibarraldeko Bizkaiera moduko honetan, saiatuko non eurekin noka eiteko, bai. eta, bueno, hola, ikaldixa komentako jonau, ezta? Hoi da, Horretaz, euk esango geisha honi baino, bai, jasoa jaso ginuan zuen irratitik eta sustatu publikau ginuan, baina, bueno, beste kontu batzuk bai, sustatu, bai, teknologia eta euskera eta horre pekarri jitxun hau, bai. eta komentoko jitxun hau, bai. Oso ondo, bai, ikaldie aipatu dek, eta ikaldie, euskaraldekin batea ikaldia idek burutzen hemen goierri meintzat, eta, bueno, hementxe, txapa, aber ikusten deken, ikusten duzu ez da? Beste bat dago. Bai, HA hemen, Hori ikaldia, itxona jarri, eneki. bai. Ena jauganan eta itxona jarri. Bueno, ikaldin parte hartzeagatik, txapa hauxe eskuragarri, eta hortaz gain, aipatu behar diau, lehiaketa baten parte hartzeko aukera Bai. zeukiaula, hementxe, apuntatu geanak ikaldin. Eta Eta bajiardun gentiak? 18 bikotekadek lehiaketa, eta 18 bikote guaingoz. Guez gaitxun apuntau, ze gero erroka batzuk eta hola inbia ditxun, ez da? Bai, hori da. Zelakoa dira, hola, konversazio batzuk grabau, edo Lehendabiziko Enbia jauper gentiak. bai, ni nere bikotekin apuntatu neok, eta Bai. lehendabiziko ariketa abenduaren 2ako audio fitxategi bidez, Bai. oaintxe gaie, hementxe zeukeat mobilen, eta gaie, audio fitxategi hortan grabatu beharreko audioa, hause, Bai, esan. a ber, bilatuko dut hementxe, betu. Zuen adiskidetasunean beste mugarri batera iritsi zarete. Lehen aldiz egin duzu elkarrekin far eta negar zuen bizipozak, biziminak eta atxekabeak elkarri kontatzen. Bai. No, baina hori, hau da, bertsolari txapelketako zeu, Hoxe gaie, Bai, ganbarako gaixa Lasai asko. esaten da ben hori, bastante komplikatu da emote jon, Bai, sormena erabili eta audio fitxategi bat biali beharra zeukena zeuki hau Bai. abendun 2ako. Orduan, hori lehenengo ariketia don, ez da? Hori lehenengoa, eta Vale, bigarrena oraindik etzeki hau. Vale, orduan. Garaiz dabin gentia, nahi izate Bai, espediok apuntatzeko, hori da, eta instrukzioak, bueno, ikaldia.eus izeneko webune bada honortik, bai, uste jona, da hola, bai, eta, bai. bueno, sustatun be, publikau ginoan informazioa, eta asteburuko, ustote, bai, joan dan asteburuko mezuetan errepasua itxen badau gentiak, hortxe topatuko jone, zera, zelan dan ikaldia, eta goierrikoa izan da, hori, baldintzatako bat hori zoran, Hori da, bai. Bai, eta, bueno, aipatu behar diau, sekulako sarie daula, bai. bikote irabazleak 2 lagunentzako txangurro afaria hemen behasengo Katxalin jatetxean. Bueno, ia apuntatu aizu orduan, Bai, olatz, bueno, a ber, sorte honaz, bai, zeu zaingo opadeunat, jo, a ber. sorte hona opadeunat, eta, bueno, onjokan handimau gentia, kompetentzia itxera, ez? Bai, eta jente gehiago aukera gitxio olatzen dako, baina, bueno, informazioa hor da hon jarritxa, Hori sustatun da, bai, eta hori ikaldia da. puntu duzu gunean. Eta animatzeko, hemendik jendea, Ederto. Oso no, Luisio, bestelako gai batzuta salto ingo Bai, dugu, ezta? bai. Twitterrekin gabinaz, oineko azkenengo astietan, Elon Musk aberatzorrek erosi jonan, eta geroztik badabilela eta ez da bilela.
eta instruzio batzuk eta eman ginuen zan, zelan bajau norberak Twitterrera kargatu daben guztia. Sistema bat dago, 10 urtean bebili bazara bertan, bertara egotako guztia hartuta bajatzeko. Vale. Eta hori dokumentatu ginuen, eta etxeskonan funtzionau. Hoxe, guri ez. Baina gaur bertan jaso jonat erantzun bat Jose Aranzabalena, berai funtzionau detzala, berai. O sea, que bueno. Bai, 5 eguneko epe baten pasau jakon berai. Bai. 24 orduan aginduta jaunan, baina 24 orduan geuri etxakun pasau. Baina Jose Aranzabalek lortu jok, 5 egunen buruan, oin, geu bezartu gaitxun, gaur, ikustera, guri pasau ditxun 5 egun ordutik, eta geuk ez, etxona eduki aukeri hori, bajatzeko eduki guztia, baina ez dakiz zenbat megako fitxategi bat, behintzat, Jose Aranzabale lortu jon, eta bueno, sistemia horren. Bueno, hori, ala duz, badabin. Berriro ere saiatu altzate. Bueno, eskaeria inda da hola, hori ikuste jona nik, serian, sartzen non interfazian, norbean sarpenetan, esplikauta dago, mezu baten zelan inginuan hau, eta zain da hola, hori izate joan sistemiak, 24 orduan, baina 24 orduan, lehenengo gunetik agintzen joan hori, eta ez ton pasau, ez ton gertatu agindutakoa, baina, bueno, zain gaunaz. Alan dabe, gaur beste artikulo bat atara jonau. Bai. A ber, irakurriko, hau, gaur goizian kontuatu baitxun, beste desastro txiki bat, Twitterren. Euskeraz euskeriok webide sartzeko aukeria estropea egin da. Ordena gailuan. Eta etxaun beste remedixorik hizkuntza aukeria kanbizatzeko aukeratu biadon erderaren bat. Bai. Ez edo zein gainera, galegua edo beste hizkuntza txiki batzuk horregin be problema antzekoa pasatzen duen itxuria, eta orduan castellanua edo frantsesa aukeratu eskerion, orduan bai, ikusiko don berriro Twitter ondo dabilela web interfazean. Vale. Eta, bueno, pues hau izan leike, bueno, esaten jone, Twitterretik ingenieroen erdixak alde indabela. Eta, bueno, bai, ikusten ditxun fallo batzuk. Ondoriok, ez da? Fallo tekniko batzuk, gauri honek utzein jeskun, euskeraz ikusteko aukeriak, ikusi jona tortin mezuren bat, eta oin zelan protesta hau Twitterren aurrian, nekez, guringo jeskun kasku, Elon Muskek, hemen, gure hizkuntza txikixak izena pasatzen duen, eta, pues, agindu batzuk eman genduzen, Juan Danastian aplikatu genduzen, nola jentia joan leiken mastodon erabiltzera, akaso hau beste motibo bat izan leiken, horretarako. Bai. Eta, Luixo, aipatu nahiko nikenikin baita ere, WhatsApp izuen dela 2 aste, okerrez baneok, nola aipatu ginun, egunean behin, galeseran moldatu zala, ez da? Aipatu behar hau, aste hontan, bai gaur eta astelenen okerrez baneok, galderak azaldu zaizkitela, bai. Bueno, gertuko hizkuntzak izeneko galdera kategorisa sartu jo nau. Vale. Momentuz galesezko galdera batzuekin. Oso gatxa itxun. Bai. Da galeza don hizkuntza bat geuriakin konparauta guztiz arrotza. Etxa honi gartzerik, begisa, zurra, okotza, zelan izan leikien, burua, ulia, ez da honi gartzerik zelan izan leikien galez ez horre guztio. Baina, bueno, gertuko hizkuntza kategorisa hori zabalduko don, laster, gehituko hitxun hau beste hizkuntza batzuk,
erromaniko gertuko batzuk, gallegua, katalana, errazagoa izan lehigin horregin zehozera asmatzia. Orduan, Vale. ez galdu esperantzia, olatz, Ez du etxiko, ez da? galesezko galdeak gatxak izango ditun, baina tokatuko ditun beste batzuk, pixkat Vale. errezagoak. Errexago. Bueno, aitzaki bat izan don hau, bueno, pues celebratzeko hori ingo gula, Bai, galesen, eta, bueno, pues hori farde pixkat, ez da, hola, egunean behin zuen jokua, aila udon, araño be, pixkat, intensino horrekin, baina, bueno, erakustalditxo bat injon hau, hola, bi egunetan, danei erakusteko horre galderok, baina ja, nivela bajau jon hau, eta oin pixkat gitxia agertuko ditu, ez da hoi iztigi bat erosi biharrik, ez da hon, tranquil, inoiz tokatuko ditu horretako bat, baina, bueno, txiripaz edo ikasiz, sakatuko hon zehose, eta, bueno, pues aurrera. Vale, seguru gaitu gordon. Bai, tranquil. Baina, bueno, kalteri pese, ikastiak, Ez, zalantzai gabe, beti da berazgarrie, osea que... Earki, Luisio, beste gai batekin guaz? Bai, hau mundialakin zer ikusia kontu badon. Bueno, inguruan entzundako gauza batzuetatik, eta zelan ikusi mundiala, ze Euskal Herriko telebistetan, epagoko zerbitzuetan daozan partidu gehienak. Kenduta Frantziako eta Espainiako selezioa daozala telebista publiko edo handi horren eskuetan, bestiak ikusi izateko, pertsona batek hartu erosi biajon pakete bat, Movistar, edo Bein Sports, edo Gol TV, aukera desberdin batzu daozan, eta orduan hori aukera badon, baina aukera pirata hor. Hortzeok. Bai. Eta detailerik barik, bueno, pues ezin don informau batek osa ilegalak zela nahi, hola arte guztiakin, baina esplikau joan hau sustatuko artikulo baten, atzoko artikulo baten, Juan Eskeriok portadara atzo ortopako joan gentiak, zelan dabilen hau. Eta sistema, nik etxona tolakori pagatzen, baina sistema pirata honek pagokoa bihurtu ditun. Hau da, nahi badon zeo zer ikusi, ez ton bakarrikola joan eta pirateatzen joan, ez, pirateguape arpietza sistema bajakan, eta pagau inbiadon, merkiao, claro, bestela, baina aukera ikaragarri sakin. Eta kalitateare igualadek. Nei irakutsi gesten, hola, aldamenetik, ez dut esango zeinek, eta bai, partidu bat ikusten, pagoko partidu bat izan biako zana, primeran ikusten zonan. Eta orduan, aplikazio batzuk daozak, legalak, bai Smart TV edo telebista adimentsuetan, eta bai mugikorretan, eta horrek instalatzen ditun, eta balixo jone, bikusteko munduko hainbat kanal, legalki. Munduan dagozen kanal libreak hartu eta ikusi leike zola. Orduan, kontua da, dagozela gero konsegidore moduko batzuk, gure inguruan, makina bat, bai, Euskal Herrixan bat baino gehiago bada hon, Euskal Herrixan edo Espainia inguruan edo kontanta leike WhatsApp bidez, Telegram bidez, eta kixana bajakin, eta horrekin eskatzen dune eurak emoiran klabe bat eure mugikorrean agertzen dana. Vale. Oin, pagatu edan niri bizumetik 20 euro, eta okiko don 6 hilabeterako aksesua hola. Eta orduan, pagatzen detzanari 20 euro horrek bizun baten bidez, klabe bat emon, eta zerbitzuak funtziona bitxin jot. Listo. Hau da, bezeroarentzako arreta zerbitzu bat bihurtu don pirateria. Eta funtziona bitxin jot. Eta orduan, berak, aktibatzen joan, hor, bitartekare zare bat edo onbiadon, batetik bestera, baina aplikazioen jabian zerbitzarixetan,
konsegidore horrek bitartekaren bidez aktibatzen joan, ire kontuan olatzek ikusi daixala hemendik aurrera pagoko kanala honek, eta sarbidea jasoko doneuk, handikan minutu batzuetara, amatau eta isotu berriro mugikorra edo telebistalako aginduren bat etortzen don, itxura baten, Bai. eta hortik aurrera, mundiala, Formula 1, eta hola, pagokoak diazen zenbait eduki, ikusiko ditun, hortik aurrera, eta uste jonat, bai, pelikulak eta alako streaming zerbitzuko beste eduki batzuk bai, patu behar esaten dianak, horretarako aukeria Bere bazeukela, ezta? eta, Bueno, bueno, hori esplikatzen dugu, ze urratxekin funtzionatzen daben, konsegidoriak nun konsegidu, hori etxon hau esplikau. vale, ez. Bakoitzek lana Bada, eta, indezala. bai, nire itxatan interesatzen, ni Mhm. Katarren gaina boikotin Bai, jazete dugun, eta bai, ni hor jarri nahi. bai, ezta? Hor jarri non, eta joian ikustera Katarreko partidurik. Ez. Bueno, haindu jetzanan nere buruari, Gales iristen bada finalera. Ordun bai, ezta? Orduan. Ze, bueno, Vale. kontaktuan gabixan aurekin, oin, eta hango telebista izan don, erosi da bena, Bai. egunean behin bertzinua, eta hango telebistan bai, bada bixan azeurak partiduak eskatzen galezez, eta bueno, Mhm. horregatik, nire agindu Vale, pertsonal bat nire vale. buruarekin. Oso ondo, Luisio. Bueno, Bai. Luisio, erronka gaindituta esango nikek, ezta? Bueno, saiatu non, ez soltura guztiakin, neupe ena on, hola, Bai, kosta ikendek, oitu ena on gabe nola neire bai. ohituta. Espero jona behintzat, goierri aldeko gentiak, entzuliak, zoze jasoko zebela, Bai. Gaina eta, oso aberasgarri izan dek, ire euskalkin gaina noka aitzek, bueno, nik bai, gustatu zaiak behintzat. pues eskerrik asko. Bai. Eta, baina urrenguan, euskara batura bueltauko non, Vale, gatzen badestan, eta, Luixe. baina alan dabe, aurrera ikaldia, eta Hoi da. horietan apuntatzeko denporia badaola kontutan. Bai, hori da. Oso ondo, Luisio, eskerrik asko, Urrengo eta astera hurrengo arte. ostegun arte. Vale, Ondo agur. izan, aio.